Korrika euskeraren aldeko lasterraldia abiatu da jada Atarratzetik. Siberoan eta Baxenafarroan egindako lehen kilometro horiek izango ditugu hizpide gaurko emankizunean. Arratsalde on deizuela guztioi eta gaurko emankizunean ere herriko bozak edota udal hauteskundeak izango ditugu ardatz. Hain zuzen ere, herri askotan lehen itzulian erabaki zen erabaki beharrekoa, baina 11 herritan bigarren itzulia egingo da igande honetan. Eta horietan, igande gauean jakingo dugu nor izango den herriko auzapeza. Arretagunetako bat izango da, hemen atzean dugun Baionako herriko etxea. Abiatu da 24. korrika Atarratzetik. Euskera gara lelopean, 40 urteren ondotik, igaro da euskeraren aldeko lasterraldia Basaburua eskualdetik. 40 urte etzela hementik partituik eta ez duk bestaldi ez Atarratzen igaiten, ordian oso importantzian eta Atarratzei partiren eta uste diat bai jentia buitatu den eta izi herriko jente zionia baduk eta seguruntza duk. Atarratzen tako eta Sibiu eta Basabuian tako. Ez da pasten Atarratzetik, pasten da Maulitik, baina ez Atarratzetik, beraz horrek badu bere garantzia, egu hor mugetan garen herri horiek, beraz puntatik abiatzia beti hori gauza berezi bat ekartzen du. Eta ikustea nula Atarratzen nula lepo bildu den eta euskaraz besterik etzen entzuten hor. Biskat surrealista egiten dik, egunerokoa ezagutzen dugula ikeben, baita plazere bai. Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako jendea batu da korrikaren abiatzera. Bai Atarratzen, baita ondotik Siberoan eta Baxenafarroan egindako kilometro guztietara ere. Bi lurralde hauetan, euskal hizkuntzak auspotzeko duen beharra eta nahia piztuz. Berdik eran ez duk eguneti bihamen hila uska haben katxik dezagertu, ordin ez duk eguneti bihamen hila eta behar bada gaini hartuko euskak, baina uste diat bide honien gien jale. Indar bat, agerida indar bat hartzen duela, aurtengo maskaradan ikusten dugu aizaleak denak euskaldunak direla eta agerida, eskuaraz ari dira beren artean, eta horrek ere badu bere importantzia. Eta beraz, honek korrikak ekartzen dio ere beste auspo bat euskarari buruz eta euskara indartzeko bidean. Benabaiko belhainaldiek mintzatzen dienek kontzienteki egiten die. Guk ez ginean kontzienteki hitz egiten genilakoz. Oaikoek transmisione eta kontzientzia hoi eta ikastoletan ezartia eta beren artean ere bikoten artean horren berreskuratzia eta badu kontzientzia bat, ordian. Alde batetik, biztanlea behera duk eta biztanleen behera doatzen heinean euskaldunak ere bai, bena bestaldetikin baduk nahikeria kalitatibo bat. Atarratzetik abiatu, Maulera igo, Amikuze zeharkatu, Azparnetik barna Donibane garazira eta handik Arnegira bidea eginda, goizeko ordu txikitan utzi du atzean korrikak Ipar Euskal Herria. Datorren astearte eta asteazkenean itzuliko da berriz, orduan Lapurdira. Herriko bozen bigarren itzulia igandean Lapurdiko 10 herritan eta Maulen Siberuan. Bene ustez, interesgarri litaike deia euskora aintzinan emana izaitea. Betitik bozkatzen dugu eta logika minimum demokrazian hori ikusten aldut. C'est important pour la ville de Bayonne. Lapurdiko hiriburuan preseski ezkerreko bi taldek bat egin dute, agintera heldu nahi lukete, Jean-René Etxegarai zentristaren tokia hartuz, lehen aldia da, ezkerra elkartzen dela bigarren itzulian. Berritasunen artean ere, eskuin mutura bigarren itzulirat sailkatu dela. Miarritzen Maider Arostegin gaur egungo auzapeza bakarrik lehiatuko da, aliatu berririk ez du lortu. Parean dituen zerrendekaatik bat egin dute, Serge Blanco errukbilarioi ospetsuak hautagai Macron-zalearekin, Jean-Baptiste Duzoso-Larralde eta Bertzalde beren aldetik, Ana Ezkurra ekologista Bertzaleak bat egin du, Guillaume Barruk mediku surfzale zentristarekin.
Nahi dugu beste aukera bat, alternatzea bat proposatu, eta Oaiko auzapezgoa biziki gaizki bukatzen du eta emaitza txarrak bildu ditu, laurdena baizik ateratzen delarik, eta hortan guk nahi dugu beste uain bat proposatu eta biarritz berri eta olatu berria, Nouvelle Vague, badugu proiektu zinez arduratsu bat eta bereziki ere emaiten duena gaztetasuna eta freskotasun bat Miarritzek merezi duena. Bertzalde kanbon sorpresa, lehian 3 zerrenda eta 3 sailkatu ziren bigarren itzuliarentzat, berriz ere 3 lehiatuko dira aliantzarik ez kanbon. Pozik naiz eren talde baten lanaren emaitza da, badu hilabete asko ari girela lehenik proiektua landuz eta gero etxez-etxe aurkeztuz eta kanboarrak banan komentzi zen, beraz emaitza hori lehen lorpen hori da. Demokraziak ere irabazi du, zeren hemen kasik bierenek errandute aldaketa bat nahi dutela. Urruñan ere 3 zerrenda, gaur egungo auzapeza kenka txarrean dago auzapezkarguan aintzina segitzeko, igandean bigarren itzulia beraz Ameka herritan, eta aski laster 3. ere bai entzun. Espero edo itxuiteniz hauteskundeak pasataik usteko eskoal elkargoak. Nola, zein kolore, nor lehendakari, zer izanen den, hori galderan entzako importantena. Aitazen akzion gozen hautsiak janez, lehenik kanbo irabezi eta gero ikusiko dugu bestea. Igande arratsean emaitzak luze eta zabal aipatuko ditugu hemen EITB-n. Pierre Simone, Baionako auzapeza izan zen 1925-tik 1951 arte munduko bigarren gerla hastapen hortan. Abokatua, erradikal sozialista, kirol eta kultura bizian biziki inplikatua izan zen, izen bera duen bilobak molde sakonean aztertu du Pierre Simoneren bizia, eta horri buruzko konferentzia eskainiko du ostiral arratsaldean Baionan. Il a beaucoup plaidé pour l'accueil des réfugiés espagnols dès 1936. Espainia frankista ies egin zutenen alde agertu zen Pierre Simone, orduan bertzea initz Frankoren alde ziren. Baionan lan handia egin zuen, kirol zelaia eraiki, uraren biltzea tabanak eta hobetu, sozietenotik sustatu, 30 bat urtez, Pierre Simone Baionari errotik atxikia zen. Sa fille s'est mariée avec un franco-américain, béarnais d'origine. Elle vit à New York. Il lui a demandé de venir accoucher à Bayonne. Haurdun zegoen bere alaba bat, Ameriketako estatu batuetan bizi zen garai batean, aitak Baionarat itzultzea eskatu zion, aurra Lapurdiko hiriburuan sortzedin, ezinezkoa izan zen, baina aurra Baionan sortu zen ala ere, New Jerseyko Baiona alde hartan hain txusen. Olako anekdota frango dago beti Pierre Simoneren inguruan. Duela 1 urte, Baionako Gaskoi Akademia sortu zuen ere, trubaduren hizkuntza sustatzea baitezpadakoa iduritzen zitzaion, zenbait mendez Baionako mintzaira ofiziala izan baizen, herritarrena ere bai. Pierre Simone, gizon miresgarria Baionan, Pierre Simone bilobak aitaren aitari buruzko hitzaldia eskainiko du ostiral arratsaldean Baionan, Ziap Lapurdu maretoan. Asteburu honetan protagonismo berezi hartuko duen Baionako herriko etxe honen ataritik agurtzen dugu gaurko saioa. Esan bezala, hitzordu gutxi izango dira Ipar Euskal Herrian asteburu honetan, protagonismo berezia 11 herrietako udal hauteskundeek, Pierre Simonet ikerlariak gaur iluntzean hitzaldi eskainiko du Baionan, eta bestela Larrainen, Siberuan, maskaradak izango ditugu bihar. Maskaraden irudi eder hauekin agurtuko dugu gaurko saioa, astelenean itzuliko gara, asteburu ona izan dezazuela.